Bertan, sagardotegietan, mai baten bueltan bildu eta jan eta edanaz gozatuko dugu. Lagun hauek, hainbat lekutako errefuxiatuekin, Grezian, Helenikon, Txiosen, Atrasen, Atenasen edota Angel Olaran gure errekideari Bukron lagundu asmoz, pertzak euren sukaldaritza jakituria motxilazat hartu, eta elikagaiak bidaliz edota otorduak prestatzen, dabiltza batera eta bestera. Herritarrok, gusto handiz ongi etorri eman nahi diegu, 2018ko erraniko txotx irekiera egingo duten Zaporeak erakundeko partaidei. Bejondeiela eta txala handi hori, esatez. Sagarra eta sagardoa eta sagardoaren kultura garrantzitsua direlako gure herriarentzat. Beraiek Hernanin disfruta dezatela eta errespetuz joka dezatela. Hernanira hurbildu daitezela eta Hernani eta hernaniarrak errespetuz trata gaitzatela. Bereziki kasko inguruko bizilagunak. Horra hor Zaporeak idekoak gaurko egunaren oroigarria jasotzailea hurbilduta. Mazkigu, Jonek, ondo azaldu den bezala errefuxiatuei jaten ematen, errefuxiatuei euren duintasunaren zati bat zularaziz, otordu duinak eskainiz. Urtebetean 500.000 otordutik gora banatu genituen Kioseko uartean, 100.000 errefuxiatutik gorari ari gara jaten ematen. Eta hori guztia herritarrei esker izan da.